Oso ondo junda, oso ondo junda. Etorri dia kanpoko talde, behatzi talde etorri dia, Naparrak, Arabarrak, Bizkaitarrak. Lehenengo itzulin, Legorreta lehenengo itzulin inda eskapada bat, sei korre horrekoa, hor sartu deu bat, Xirra Ierza, gero atzeti San Blas eta Jetxita gero saltatu beste laukote bat, eta hor sartu da Unai Iribar, bik elkartu ja, bi taldek, eta ja elmugaino. Ba, eunda mazazpi, parte zeiek. Eta lasterketa bukatu be, laro gita marrek. Zer moduz ikusi dituzu zure taldek? Oso ondo, egizan oso ondo, damaki urte bat oso politia. Unai Iribarra aida gehiena destakatzen, baino talde lana idia pila bat iten. Eta intentzioa izan, hasieran eskapadan sartu bat, Aierza sartu da, eta gero atzeti Unaiek errematatzea. Eta gero atzen jundia Manez, Telmo, Iñaki, Eneko, dena jundia kontrolatzen pelotoia, eta artea indu eskapadako, eta gero esprinean, ba, bueno, Unaiek irabazti du. Lan asko suposatu aldu hau den antolatzea? Bai, azkenen lana da. Lana gehien izan da aurreko astean antolatu tiola beste hiru proba de bai. Lana da zehati kruze guztiek itxi behar dira, gurasoen laguntza derrigorrezkoa da, berrogeita mar pertsona motu behar dira, eta bai, lana da. Zer modu joan da lasterketa? Ba, egia esan oso ondo, hemen etxean korritu dut, eta gaina irabaztea lortu dut, eta ekipoa batez generalen oso ondo junda, eskapa guztitan, korte guztitan sartuz, eta azkenen talekako saikapena uste dira ziola eta merezitako garaipena lortu dula ustez. Zer suposatzen duzu zuretzat etxean irabaztea? Hoi, ba, kistona, hemen lagun guztin aurren, eta ba, etxeko karrea, ekipo antzade karrea kasik importantena ala, eta tempora guztin oso ondo igea, eta etxean de irabazteko modun gen den, eta lortu dula oso guztua. Zer moduz ikusi duzu zure burua? Ba, egia esan oso ondo, tempora guztintza oso regularrean ez mantentzen eta gaur de ondo aurkitu naiz, eskapan sartza lortu eta gero bukaeran lauko esprin baten ondo lortu etira ez da bastante errexo, ez da dela jarri aperta askotan de. Zer moduz ikusi dituz aurkaria? Ba, aurkarik oso ondo ikusitut, bat eze bat, etorria eskozez bat, kanpotikan, eta karrea guztintzea oso fortezi joan, eta karrea guztintzar oso azkar jungea, eta ba, oso fuerte jundia, etzan errexa irabaztea. Baina asko batea geha, eta zaila zan irabaztea bai. Eguraldia proposa? Bai, egia esan bai, azkeneko egunetan eukiteun bero egetzia normalak. Hoi bero izan, txarra zan gutzat eguraldi txarra, bezala. Asko, urra asko galtzeulako, eta indarri gabea jatze gehalako, eta gaur etzunez hotzik aide, eta bastante temperatura epelen, hotzi gabe, pues gutzat oso ondo, holako temperaturak.